Gaurko honetan, debatzeko etapan, pentsamendu logiko eta matematikoa nola lantzen dugun aurkeztu nahi dizuegu. Gure ikaskuntza prozesuan, aurkikuntza bidezko ikaskuntza eta lan kooperatiboa garrantzi zentrala dute. Eta alde neurrian, ikasle izango da aurkikuntza honen bidez, bere aurre ezagutzetetik ikaskuntza sortuko duena. Prozesu honetan, matematikaren eremu desberdinak isolatuta ulertu beharrean, beren arteko lotura sendoak osatzen saiatuko gara, matematika bizitzako erabilgarria izango den osotasun bezala ulertzeko. Adibidez, geometria lauean, estatistika eta probabilitatean erabiliko ditugun ezagutzen oinarriak ere finkatzen saiatuko gara. Azkenik, komentatzea, material manipulagarriek garrantzi handia izango dutela ikasketa prozesu honetan. Azken finean, DBH-ko lehenengo etapan batez ere, abstrakzio maila desberdinak dituzten ikasle ditugu. Eta material manipulagarri honek, bakoitzari bere bidea jarraitzen lagunduko dio, ikaskuntza esanguratsu horretara iristeko.